Kaixo, arratsaldeon eta ongietorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, pantailan ikusten duzuen bezala, Family Link inguruko hitzaldi bat izango da. Vale? Kasu honetan, hitzaldiari deitzen digun modua izango da, Family Link, lagun iezaiezu zeure familiari ohitura digital osasungarriak sortzen. Vale? Izenburua nahiko argia da, ez dago asko esplikatu beharrik. Gaur egun kultura berri honek daukagun kultura berri honen inguruko ohitura txarrak sortzen ari dira, batez ere behar duguna baino gehiago erabiltzen dugulako. Eta berdin dio gaztea edo heldua izan, helduen kasuan askoetan lanak bultzatuta erabilpen oso handia ematen diogu, baina gazteen kasuan erabilpen hori pixkat murriztu dezakegu. Vale? Orduan, kasu honetan ikusiko duguna da Family Link izeneko aplikazio bat. Aplikazio hau Google enpresako aplikazio bat da, vale? Eta nolabait seme-alaben eta beraien gurasoen arteko gaioen nolabait komunikazioa, guraso mobilak eta aurren mobilak, nolabait konektatuta dauzkagu aplikazio honen bitartez, eta gurasoak aplikazioaren bitartez, umeek edo seme-alabek mobilaren edo tabletaren erabilpena pixkat kontrolatu egin dezakete. Vale? Aplikazioak beti bezala Play Storean kiko ditugu, Play Storean Androiden kasuan, edo App Storean Googleen kasuan. Bi aplikazio ezberdin behar dira. Alde batetik gurasoen aplikazioa, eta beste aldetik seme-alaben gailuetan instalatzen den aplikazioa. Gurasoena, Google Family Link para padres, gurasoentzat, eta seme-alaben mobilan instalatu behar dena, Google Family Link para niños y adolescentes. Ikonoa bietan oso antzekoa da, baina marrazkia pixkat aldatu egiten da. Horrekin ere, identifikatu daitezke bi aplikazio ezberdinak. Orduan, egin beharrekoa zer da? Gurasoen telefonoan edo tabletean, edo zetako bitan instalatuko genuke Family Link para padres, gurasoentzako Family Link bertsioa instalatuko genuke, eta seme-alaben telefono edo tabletetan instalatu beharreko aplikazioa bestea da, Google Family Link para niños y adolescentes. Orduan, behin bi aplikazioak instalatuta daudela, nolabait aplikazioa konfiguratzen hasiko ginateke. Komentatzea ahaztu zait, komentarioak idatzi dezakezue eta duden bat edo balimako ze, erantzuten saiatuko naiz. Komentarioak irakurtzen joango naiz noizean behin, eta komentarioren bat jarri zuela ikusten baldin badut, erantzuna ematen saiatuko naiz. Aplikazioak instalatuta gero, aplikazioarekin zer egin daiteke? Kontuaren doikuntzak eta kontrolat. Goinberetutako aplikazioak, kokalekoa, ondoren pixkat banan-banan ez zati guztiak, baina hauetako aukera batzuk ikusiko ditugu, baina orokorrean esan da, nolabait kontrolatu daiteke, adibidez, erabiltzen diren aplikazioak, aplikazio horien erabilpena. Aplikazionek ere ematen digu, zenbat denbora pasatzen den gauza ezberdinak egiten. Gero ere, seme-alaben mobil hori non dagoen ikus dezakegu kokalekuaren aukeraren bitartez. Aukera asko daude, hauetako batzuk ikusi ditugu, nola aukera ezberdinak ematen dizkigun, zeren gero bakoitzak nahi duena egingo du, Orduan, kasu honetan, aplikazioa irikitzen dugunean,
zer ikusten dute kasu honetan gurasoek, bale? Bueno, bertan ikus daiteke moduan, denbora pantailen aurrean, gainberutako gailutan, bale? Bueno, grafikoa daukagu, eta hor ikus dezakegu behaldean egunak daude, eta eskuialean edo vertikalki orduak, bale? Horrek zer adierazten digu? Egun bakoitzean zenbateko erabilpena egin duten, bale? Eta gero, Chrome, bilaketa eta Play iragazkiak. Bueno, aplikazio konkretu batzuk, filtro iragazki batzuk dauzkagu aplikazio berezi hori bakarrik kontrolatzeko, eta beste gauza batzukin, pixkat orokorrean kontrolatuko dugu, bale? Orduan, grafikaren azpian ikusten dugu moduan, horrengo topatuko genituzke, instalatu dauzkagun aplikazioak, eta hauetako bat aukeratzen dugunean, beste pantailan dauzkagu horren informazio ezberdinak, bale? Bueno, gailuak konektatu, bale? Lehen komentatu dudan bezala, lehenengo aplikazioak instalatuko ditugu, zeren ez gurasoak aplikazio bat jarri behar dute, eta seme-alaben mobiletan beste aplikazio bat jarri behar da. Bakoitzean aplikazio desberdin bat instalatuko dugu. Beraz, behin aplikazioa deskargatu eta instalatuta dauzkagunean, gailuak, konektatu egin behar dira. Nolabait esan behar diogu, gurasoen mobila eta, gurasoen mobil horrei esan behar zaio zein dan bere semearen gailua, nolabait konektatuta goteko kontrola egin ahal izateko, bale? Orduan, horretarako, bi gailuak, bi telefonoak, gertu egon beharko lirateke, gero, kodea idatzi adingabearen gailuan, adingabearen Gmail pasaitza idatzi, gainberida onartu eta aktibatu, aukera hori aktibatu. Ez daukat momentu honetan irudiek pausoz pauso dana erakusteko moduan, baina pausak nahiko sinpleak izaten dira, ez dauka zailtasun handirik, bale? Orduan, gailuak gertu duki, kodea idatzi adingabearen gailuan, adingabearen Gmail pasaitza idatzi beharko dugu, gainberida onartu eta aktibatu, bale? Gainberida onartu, azkenen baimenak eman behar dizkiogu, nolabait, gurasoen mobiletik informazio hori kontrolatu eta ikus dezaten, bale? Konfigurazioarekin hasi beharko inateko orain, konfigurazioa kudeatu, bale? Ontarako, Google Play kontrola, Google Chrome, bilaketak, YouTube iragazkiak, Android aplikazioak, kokalekoa, bale? Atal ezberdina dauzkagu. Irudi horretan ikus dezakegun bezala, konfigurazio parental edo aukera horretan sartzen garenean, hor, lehen aukera kontroles de Google Play, bale? Google Play kontrolak, gero Google Chrome navegatzailearentzat aplikazio konkretu horrentzat nolabait filtroak, gero Googleeko bilaketak egiteko filtroak ere badauzkagu, filtroak YouTuberako ere, bakarrik bereziki YouTuberako, eta gero Androideko aplikazioak eta kokapena, kokalekua. Gero ere badaukagu informazio dela kuenta, kontuaren informazioa, eta kontuaren nolabait supervision. Azkeneko bi atalauk ez ditugu gaur ikusiko, bale? Bakarrik pixkat garrantzitsuenak ikusiko ditugu. Kokalekua, hau hasieran pixkat laburpen moduan komentatu dizuet, kokalekuaren aukera honekin kontrolatu dezakeguna da, gure seme-alabak non dauden, bale? Egia da hau, pixkat, pribatasunaren aldetik, nahiko seria da, baina azkenean guraso bezala gauza hauek
kontrolatzea igual ez, baina, jakitean nun dauden zeo zer gertatu ezkero, holako tresnak laguntzen digute zeo zer gertatu ezkero, jakitea pertsonari non dauden edo bere mobila non dagoen pixkat topatzeko erraztasuna ematen dugu, bale? Orduan, kasu honetan, kokalekoaren aukera hartuko genuke, bale? Bertan aukerari baieztatu genuke, kokalekoaren historia aktibatu eta aktibatu, bale? Horrekin aktibatuko litzateke aukera. Pena bada, irudi horiek ez dauzkadala hemen zuei erakusteko moduan, zeren irudion hauetan ikusten dena da, nolabait aplikazio irekitzen denean, ja ubikazioko atalean hor badaukagun mapa, bale? Eta, mapan sakatuta, gero bi irudietatik eskubikoan, nolabait ja mapa modu handian ikusita, zehatzago ikus daitezke kaleak eta detaile gehiago, bale? Beraz, funtzio hau aktibatuta ez baldin badago, aktibatu egin beharra dago. Bale? Bestela, ez badugu funtzio aktibatzen, ezin izango dugu beste telefonan dagoen ikusi. Bale, pantalla denbora. Hau betiko garai batean telebistarekin gertatzen zen moduan, pixkat gurasoak beti, ez du gainbeste telebistaz ikusi, gaur egun, hau interneteko gailuekin daukagu, bai ordenagailua, mobila, telebistan, Netflix horrelako plataformak, bale? Orduan, aplikazionek nolabait eskaintzen digun aukera da, denbora hori kontrolatzea, bale? Aukera hori beti bezala, baieztatu, eguneko muga zehaztu, bale? Lo egiteko ordua zehaztu eta onartu, bale? Orduan, lehenengo izango litzateke, denborako pantailetan sartu eta behin hemen gaudela, dauzkagu bi pestaina. Limite diario, eguneko limitea eta gero lo egiteko orduak. Orduan, eguneko limite horretan, asteko egun guztiak dauzkagu eta asteko egun horietako bakoitzean zenbat ordu ibili daiteken adierazi dezakegu. Kasu honetan, irudian ikusten den moduan, astelehenetik ostiralera gehienez 3 orduko limitea dauka, eta larunbat eta igandetan ez dauka limiterik. Beraz, asteburuan tope ibiltzeko aukera izango luke, seme-alabak. Eta gero, eskubiko beste pantaila horretan ikus dezakegu, nolabait laburpen moduan, jartzen du eguneko limitea, 34 minutu erabilita, eta limitea kasu horretan ez dia 3 ordu, baizik eta ordu eta 45 minutu. Hor ikus dezakegu, limite baldin bada ordu eta 45, daukan limite hortatik zenbat erabilituen. Eta justo horrela azpian daukagu, lo egiteko orduak, hau da, ordu horietan ezingo luke erabili. Ordu horietan zuzenean, sistemak ikusten du lo egiten edo behintzat telefonoa edo tableta edo horrelako sistema erabiltzeko tartea ez dela eta ez lioke utziko. Horren kasu honetan, lo egiteko tarte hori sistemari adierazi diote dela gaueko 10:00-tatik urrengo eguneko goizeko 8:00 eta 45 arte. Azkenan gero bakoitzak bere limiteak ezartzen ditu, bai lo egiteko orduak, bai eguneko limiteak, egun guztitan limiteak nahi ditun edo bakarrik egun batzutan, hor nolabait gurasoak aukeratu beharko lituzke, bere seme-alabai jarri nahi dien limite horiek. Labur bilduz, azkenen hau oso zaila dela badirudi, baina azkenen asko simplifikatu dezakegu. Hasteko, aplikazioak deskargatu eta instalatu. Bakoitzean dagokiona. Gurasoen tablet edo mugikorrean
bere aplikazioa gurasoena, eta seme-alaben tablet edo mugikorretan, beraien aplikazioa, vale? Bakoitzak berea dauka. Gero, konfiguratu egin beharra daukagu, vale? Nolabait, lotu egin barritugu gurasoen aplikazioa seme-alaben aplikazioarekin. Eta, gero, bukatzeko mugak jarri behar dira, vale? Aplikazioa jarri behar dugu, lo egiteko mugarik badagoen, erabilpenaren mugarik badagoen, edo Google, beste azentan, YouTube eta horrelako iragazki horiekin, aplikazio konkretuari nolabait mugatu nahi dugun, edo ez. Kasu honetan ez dugu aukera haiek ez ditugu ikusi, baina alde batetik, guk ikusitun limite horiek izango litzakeen globalak, bale? Denboraren limite horiek, erabilpenen orokorrean, erabilpen, baskentzen dugun erabilpen horiek, bale? Hau da, ez du kontuan hartzen zertan egiten dutzun, baizik eta orokorki, ez dut izu ordu hauetan ezin da, eta gehienez 3 ordu edo 2 ordu erabile ezakezu. Ez diogu esan, Instagram sartu zaitezke, TikTokean ez, YouTubeen bai, ondan ez, vale? Ez dugu zehaztu. Orduan horretarako, aukeren artean ikusi zuen bezala, vale? Hemen badukagu filtros Google Chrome, filtros buskada Google, vale? Bereziki aplikazio horietan nolabait hori kontrolatzeko. Eta lehenengo ere zer da, kontroles Google Play. Vale? Horrekin zer kontrolatzen dugu, Google Playko dendan zer egin daiteken aplikazioak deskargatu daitezke, pelikulak edo musika edo deskargatu daiteke Google Playeko dendatik, bai ez, gauzaiek bertatik kontrolatzen dira, eta Google Chromeko iragazkikin, gauza bera, baina kasu horretan, Google Chromeko aplikazioari zuzenduta egongo lirateke iragazkiak, vale? Bestea, filtros de búsqueda de Google irudian jartzen duna, hori izango litzateke, Googleko bilaketen artean, hor ere, zer bilatu daiteken, zer ez, edo, gauzaiek pixkat mugatu alizateko. Eta YouTubeko kasuan ere, berdin. Kasu horretan, YouTubeko aplikazioari zuzenduta dago, eta YouTubeko aplikazioarekin zer egin daiteken mugatuko genuke. Vale? Eta gero, aplikaziones Android, Androideko aplikazioak. Instalatuta dauzkagun bestelako aplikazioiek, nolabait ere pixkat kontrolatzeko aukera emango digu. Vale? Orduan, guraso bezala ardura hori daukagu, eta helburua ez da teknologia berriak ez erabiltzea, baizik eta teknologia berri hauek erabiltzeko momentuan, ohitura osasungarriak izatea, vale? Horretarako, pixkat egiten dena, eta nola egiten den, pixkat gurasoen esku geratzen da, eta tresna honek, Family Link aplikazionek, gauzoiek egiten lagundu egiten dugu, vale? Beskarrik asko hitzaldia ikusi duzun guztioi, badakizue hitzaldia YouTubeen geratzen dela, edo ze momentutan ikusi alizateko, eta espero dut zeo zerrei ikasi izana, eta dudarik baldin bakazue, idatzi komentariotan, eta oraintxe bertan erantzuten saiatuko naiz, bestela, aldugunen erantzuten saiatuko gara. Ez dakit norbaitek dudaren bat izan duen, ikusitakoaren inguruan, edo, ikusten dudanez ez dute zalantzarik izan, edo behintzat komentarietan ez dute utzi, momentutxo bat. Ikusten dudanez komentarietan ez dezute zalantzarik utzi. Beste zalantzarik ez baldin baukazute, gaurkoz hemen utziko dugu hitzaldia, eta hurrengo hitzaldira animatzen zaituztet. Hurrengo hitzaldia okerrez banago ostegun honetan da, 24 egunean, eta
gazteleraz izango litzateke hitzaldi bera, bale? Gaur ikusi egun hitzaldi bera, ostegunean gazteleraz daukazue ikusgai, bale? Bitartean, lehen aipatu dudan bezala, hitzaldi hau eta aldez aurretik egindako beste hitzaldi guztiak edozein momentutan kazetaguneatik YouTubeko kanalean ikus ditzakezue, bale? Beraz, ondo izan eta hurrengora arte. Agur!